Bueno, nik ezertan hasi baino lehen, eskarrak eman nahi dizkizuet gaur ona gerturatu zaten denoi, zerain laben izenean, ba, horrelako abentura datan sartu eta olak erantzuna izatea, ba, benetan eskertzekoa da. Bueno, nik gaur hemen, guk etorkizuneko zerainen kudeak eta etorkizuneko zerainen elkarbizitza nola irudikatzen dugun azaldu nahi dugu. Neurri batean ikusten degulako ba, Euskal Herriko beste herri txikide batzuentzako ere izan litekeela interesgarria eta ba, zerainen azkeneko historia laburrak pixka bat honetara behartu ere egin gaituelako. Bueno, hemen herri txikien etorkizuna asmatzen jarri dugu izen buruan, baina egia dana da asmatu ezer ezitik hasita ezer gutxi asmatzen degula eta gu zerainen auzolan ohitura edo tradizio sendo batetik gatoz eta gu horretan bueno, bastante kontagiatuta gaudelarik egin dugu ba, proposamen hau. Historia laburu bat egingo dut pixka bat, ondorengo proposamen hau eta ulertu dadin, eta pixka bat kokatzeko nundik norakoa, gure irudikapen honen nundik norakoa. 1979 ezkeroztik, zerainen apustu sendo bat egin zen, talde politikoen sestran sartu gabe, herri zerrenda bakar batekin, herriaren kudeaketan, dena batera lan egitekoa, eta ordu ezkeroztik, ba, udalean ba, biztanle guztiek hautatzeko sisteman dena ziren hautesle eta dena ziren hautagai. Honek esan nahi du, dena zutela hautatzeko aukera eta baita hautatu izateko arriskua ere. Batzordeak irikiak izan dira, parte hartzaileak izan dira oso, eta batzordeetan hartutako irabakiak aurrera eman izan dira, eta horrez gain, aldizkako herribilerak ba, informazio orokorragoa emateko eta erabaki garrantzitsua zirenean erabakiak hartzeko ere bai. Eta, bueno, nik uste dut hemen jarri dugu nork egin du gurditik tira. Nik uste dut hemen hasten direla pixka bat deskonfiantzak edo errezeloak, ba, komunitate guztietan bezala zerainen ere ez gara desberdinak eta denok ez ditugu iniziatiba berdinak hartzen, denok ez ditugu ardura berdinak hartzen eta ba, bueno, beti ikusi izan duguna, zinegotziak errepikatu egiten dira, alkatek errepikatu egiten dira, zergatik da hori, ba, bueno, ba, batzuk iniziatiba hartzen duten bitartean, beste batzuk egiten duzten dute, errezen hori da, baina horrek esan du onarpen bat, babes bat, batzegoela herritik, eta ba, jende honi, gurtirik tira eginduan jende honi, ba, tira egiten utzi zaiola, eta baita lagundu ere. Eta gero, momentu puntualetan, auzolanetan, benetan, babesa izan da, eta herriaren parte handi batek laguntza eman izan du. Bueno, zenbat herritarrek eta kanpotik etorri garenok ere, zen ni ez naiz zeraina jaioa, ni seguran jaioa naiz, 18 urterekin etorritzen zeraina bizitzea, ni pentsatzen dut, ikusi duguna, lehen esan dudana, ba, zinegotziak errepikatzen, alkateak errepikatzen, eta horrek basortzen du horrelako kezka, deskonfiantza, barrutik ondo ezagutzen ez dugun non aldetik, ze otezeko ratzetik, ze interes egon litekek, beti-betiko zabiltzak, zergatik hau ez, zergatik ni ez, eta azkenen lanean ari denari eskerrona baino, ba, horrelako inungo fundamento ondurik gabeko akusazioak, eta bueno, horrelako sortzen dira, eta sortu dira zerainen ere. Eta hemendik ba, ezagostasunak ba, hautatze sistemarekiko, ba, aurrez zerrendak eginda egoten zirela, gure ustez oso osasuntsuen ariketa bat, ba, aurreze, ba, hau nauke, o beste hau nauke, o ze irutzen zakalako, edo pixka bat jendea implikau irazteko, ba, aurreze, ba, tabernetan, kalean, konversazio horiek, ba, akusatuak izan dira, ez dakit, ondo ez baladu bezala, guretzako ariketa sanoa den gauza bat, eta, bueno, zerainen ere, beste toki batzuetan bezala, bozka sekretu izan da, beraz, hauteskunde egunean, bakoitzak bere izena emateko aukera zeukan. Eta, bueno, honek kokatzen gaitu pixka bat, azkeneko historia hurbilean, hauteskunde ingurunean, ikusirik talde politiko bat aurkezteko arriskua zegoela herrian, herri galdeketa bat egin zen, herri galdeketa horretan, 1970 inguruko parte hartzearekin, 1980 gora, herri zerrenda bakarraren autoa egin zuen, baina hala eta guztiz ere, ba, EH Bilduk bere zerrenda aurkeztu zuen,
dana esan behar bada, ba, herriko ezkerra bertzalego jende askoren nahi gabe eta lotxarako ere bai. Eta, bueno, esaten ari naizena historiaren gure interpretazioa da, seguru nago, beste batek beste interpretazio bat egingo lukela, nik gurea kontatuko dut, hau gertatzean, herribilera batean, erabaki zen, ze azkenan hauteskundeguna baino lehenago herri zerrenda aukeratu egoten zen, aurreko prozesu batean, eta herribilera batean, erabaki zen herri zerrenda ez aurkeztea. Adostasun handi batez. Eta zergatik erabaki zen ez aurkeztea, ba, ikusten zelako, ez ginelako, ez ginela herri guziaren zerrenda hasteko, eta beste alde batetik, bakoitza norbanako bezala, batzordetara, herribileratara joan eta beste batzuk talde gisara aurkezteak, ba, sistema erabat hankaz gora uzten zuela. Beraz, guk ez duena sistema hori nahi, herri zerrendak atzera egitea erabaki zen, baina aktiboki herrian lanean jarraitzea. Instituziotik kanpo bai, baina herrian aktiboki lanean. Zein da gaur egun gogoera, herritarren ehuneko 50 baino babes gutxiago den udaletxe, udal talde badaukagu. Eta paradogikoa bada ere, lehen lau katuk agintzen zutela ziotenek, eta hau konpontzera zetozela ziotenek, ba, batzordia irikiak jarri digute, dizkigute, orain arte bezala, erabakiak bertan hartuko dira, baina erabakiak adostasunez kontsentsuz hartuko dira, ez gehiengoz. Horretza esan nahi du, ba, udaltaldearen gustoko azten erabakirik ez da lainoiz hartuko, ez, edo ez da gola zertan harturi. Beraz, udaltaldeak legeak ematen dion botere absolutua bere egiten du. Herribilerak ere informatibo hutsak izatea pasatu dira eta honek ekarri du udala eta herria inoiz baino urrunago egotea. Bueno, esan dudana, hau gure interpretazioa da. Interpretazioetan segurazko ez ginak inoiz ados jarriko eta historia pixka bat alde batera utzi, ahaztu ez, baina ikasgaiak bertatik atera, bakoitzak bere interpretaziotik eta gu pixka bat etorkizunera begira jartzen gara. Kontestu honetan jaiotzen da Zerain Lab, lehen Loli Gonzalezek ondo esplikatu digun bezala bere hiru lan ildoekin, eta lan ildoetako bat herriaren herribizitza izanik eta kontestuak aleskaturik guk bueno, lehentasuna ematen diogu gai horri, eta hausnarketa prozesu bat iriki genuen kanpoko teknikariek gidatuta, eta hemendik diagnosi bat atera genuen, gaur ez dago gazterik dan esplikatzeko, eta diagnostiko honetatik hasi ginen oinarri-oinarrizko galdera batzuk geure buruari egiten. Zer da udala? Ba, udala, azkenan, udala baino beto, udaletxea, herriak kudeatzeko erreminta bat besterik ez da. Eta zer da herria? Ba, herritarrek osaturiko komunitate bat, bere ondare publiko eta pribatuekin, eta ez dakit inoiz egin diozen zuek galdera hau zuen buruari, baino, zergatik osatzen da udaltaldea? Udaltaldea osatzen da, legeak, gure kasuan, Espainiako legediak, iparraldeko kasuan, Frantziako legediak ala arautzen duelako, eta osatuko ez balitz, gestora bat jarriko liguketelako, eta gestora horrek kudeatuko lukelako gure herria. Beraz, sistema hau ez da herria gautatua, sistema hau alaberrezko da, gure kasuan, eta behin hau gutxi ez balitz, behin udaltalde hautatuta gero, udaltaldeari legeak botere absolutua onartzen dio. Honek zer albidetzen du, ba, kanpaina saldu dezakegu, ba, gauza politia saldu dezakegu, nahi duguna saldu dezakegu, baina behin udaltaldea osatutakoan nahi duguna egiteko babesa ematen digu legeak. Eta bueno, hori gertatzen da. Bueno, eta hemen gure proposamena, ba, oso simple dirudiola, ba, udaletxeak gizarteratu, oso garrantzitsua guk agintetik arduretara pasatu nahi dago. Herria komunitate txiki bat geran nainetik, gu talde bakarra ikusten dugu, herria, eta gutxiengoa garbi dago, gutxiengoa eta zati ezina norbanakoa da, hori baino gutxiengorik ez dago. Eta zer egin behar dugu, agintetik arduretara pasatzeko, ba, komunitate batean jaio gara momentutik, danok ardura berdinak ditugu, nola eta denoi aukera berdinak ematen zaizkigun. Orduan egin behar duguna da, aukera berdinak eman denei. Danok gara gutxiengoa, denei aukera berdinak eman behar dizkiegu, eta gutxiengo horretatik sortuko da gehiengoa. Batzuetan erabatekoa, baina ez du zertan beti horrela izanik, eta erabakiak askotan, herri baten kudeaketan, ba, kaduzitate fetxa edukitzen duten ez,
gehiengoarekin aurrera egin behar izaten dugu askotan. Honi deitzen dugu demokrazia zuzena, eta parte hartze zuzena. Honetarako guk proposatzen duguna da, irtetzen den udaltalde irtetzen dela, alaberrez osatu beharra dagoelako, eta osatu beharko dugulako etorkizunean ere, legeak ez direlako bapaten aldatuko, tokatzen den udaltaldeak, legeak ematen dion botere absolutua, herriari transmititu beharko lioke. Zer esan nahi du horrek, batzordeak irekiak izanik, ardura hartu nahi duen guztiak aukera izan behar du batzordetan parte hartzeko, batzorde horietan erabakiak hartuko dira, eta erabakitzeko eskubide berdina izango du, zinegotzia izan, alkatea izan, edo herritar xumea horre egotea tokatu itzaiona izan. Eta udaltaldea izango da erreminta bat, herriak aukeratu duen, herriak egin duen aukera horri balio legal bat emateko, ba, plenoti pasatu beharko da, firmatu beharko duke, eta balio legal bat eman beharko lioke. Bueno, eta kontestu honetan, denok aukera berdina ditugu momentutik, ardurak ere berdina ditugu, beraz, egiten duenak adina erru izango du, egiten ez duenak. Nik gehiago esango nuke, gauzak ondo da zenean, egiten dutenek izango duten merito guzia, baina gaizak gaizki jotzenean, lan egin dutenek aina, erru izango dute, ardurarik hartu nahi izan ez dutenek, ze aukera izan dute. Beraz, bueno, hau da, ez temen ondo ikusten, baina herri galdeketaren funtsa, zer da herri galdeketaren funtsa? Zerretik goraipatzen dugu gaur egunean herri galdeketa. Herri galdeketa azkenean, inorko filtrori pasatu gabe bakoitzak bere burua ordezkatu dezakelako, eta bozka ematen dugunean, gure bozkak lehendakariaren bezala balio duelako, ez? Azkenean, hori gaur egunean gai oso garrantzitsua direnetan, eta oso noizpenka egiten den ariketa bat izanik, eta komunitate txiki batean, egunerokotasunean eramean litekena, hori horrela izanik, zertarako jo behar dugu taldekako sistema batetara. Eta, bueno, bukatzeko eta hausnarketarako galdera batzuk utzi nahi nituzke airean, horrelako marko batetara joango bagina, norbanako bakoitzak bere burua ordezkatu alduen marko batetara, ze zentzu dauka, komunitate txiki bat, azpitaldetan banatzeak. Zer dute marko batean, horrelako marko batean, zer dute politikoak eskaintzeko norberak bere burua ordezkatu dezakean. Eta nork ematen dio zilegitasuna bere buruari, beste bat ordezkatzekoa, beste bat horrek bere burua ordezkatu dezakenean. Eta, bueno, bukatzeko, guk uste dugu marko hau justua dela, zuzena dela, hobetzeko zer hobetua izango du noski, baina prozesu guztiak bere evoluzioa behar izaten du, onain iritsi gara momentuz, eta badakigu zuzena den heinean vulnerablea edo oso euskorra ere badela. Ze, azken batean, komunitate txiki batek erabakiarren, komunitate txiki baten gehiengoak erabakiarren horrela funtzionatu nahi duela, marko horretara iritsi nahi duela, talde txiki baten gogo balitz horren aurka legearen babes guztia du. Hau da, talde txiki batek hauteskundetara aurkeztu nahi balin badu, ezin zaio eragotzi, legeak ala onartzen dio, eta sistema guztia hankaz gora gutziko luke. Beraz, sistemanak eskatzen du komunitate guztiaren aldetik zintzotasun bat, talde politikoen aldetik zintzotasun bat, eta marko hau gizarte zibilaritik lotortuko da, herria landu beharko du, eta guk horrela ikusten dugu etorkizuneko zerain, eta zerratik ez etorkizuneko Euskal Herriko herri txikiak ere.